Utxiaume izeneko alkartiak ebe sartzia egin du, ordean laguntzale eta hauren gana huliantugia. Egunaldia ontsa hasi duzu, baina hasten gututze eskolatik amustekin hartailanda, haurrek iken zen mini bat pazientzia abosiko bat izi amustekin bin. Baina unziar untsegan duzu bat izugu haur uste baina habo, hemetzuta heltzen gututze. Eta, aiko gututze, untsala hamalau gututze gu, baina biazka hartuko tizugu somait. Ebe berrikuntza zizugu, bat ditzugu aurten sartuik biga, elektrizient bat Pierre Carrera, eta elektrizienta, eta Jacqueline Altaba, josteken. Eta lehenekuk utzidik ez, lautan hoita hama bi urte bat zititzen. Eta behan ze eginik. Eta guai hatzaman dizu, ordai hatzaman dizu. Ateleia bako txin gaiten dizie hiuaste. Hiuastez eta irakasten diezugu ze halden egiten. Izan dadin haringuan edo karelagien edo horien esplikatzen zer den lana, ze halden egiten, ze haldien ben eskiek ilan egiten sustut, eta usteit hoiden guetako hoben da zen, eta ikusten dutzu heltzen dielaik haurak, eta stiela sobea usartzen utizen hartzek edo ben lanan egitek, eta geho emeki konfidantzan sartzen dutzu, eta ikusten dizugu badiela sumaitek ganua oso beti. Uste ditu, gaiza hun bat den, hau bakotxak isea dezan, eta jakin dezan be eskiek ilan, eskulanetan aitzia zer den, eta usteit eta etxeko handitxe, eta untsatzama dintzen, eta ikusten behitia egiten diela gaiza sumait, hola. Hauak apaula diela egiteko. Eskulanak netako bezitzien beti zerbitxia badizu. Uste dit, eta eskulan detaike haltzia huren estudiotan txuiten perforsta, halduzu finitzen lasgarri goa. Bena eskulanak egungo bizitzian haintutze gaizak salhe juiten eta bakotxak halbadu hunkitzen amini bat noreten da gaizak eta isiatzen zerbait, ebe ustit hoiden goxo, ikusten dizi haldiel egiten, eta zerbitzatzen ziez, eta zerbitzatuko ziez eben biziotan. Tiz bate eskulanetan nahi den handiz bat dutzu geho studio handita jumeti eta finitu beti ingenieur edo beste. Tuzu bate problema bat hoi.